Bukatzeko Maria Solt eta Kastero olerki ezaguna entzungo dugu. Batek baino gehiago pentsatuko du. Maria Solt eta Kastero olerkia benito Lertxundirena dela. Baina oker dabil, Pierre Topet etxaunena da. Entzun ezazue harretaz olerkia eta entzun ere benito Lertxundik olerkiaren hitzak eta bere musika uztartuz egin zuen kanta ederra. Gero, badakizue, aurkeztutako olerkien eta etxaunen gainean, hausnarketa egin, eta iritziak beldurri gabe klasekideen aurrean agertu. Aio, lagunak, urrengo arte, ondo izan. Maria Solt eta Kastero, bi amoros zahar bero. Iru hogei amarna urtetan hartu die amodio. Kastero jelostuz gero, Maria Solt ezari kanpo. Maria Solt aduan igarrez, izorra dela beldurrez. Barnets bordako andereak kontsolatu duelez. Emazte zarreko kupu agitzen ez dela, ez. Maria Soltek arrapustu. Santa Elisabet baduzu, saindu zahar bateganik okupua agitu duzu kastero ere bada saindu, ala naizen beldur nauzu. Kastero ez duzu saindu, sobera burauntzi duzu. Elizara joan eta tabernan egoten duzu. Kastero denagati saindu, Maria Solt, antzu zarazu.